Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao, Azkuna Zentroko letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, Talaia Txobi Agian izeneko solasaldia izango da, Mario Obrero eta Miren Agur Meabe idazleen artean. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras de Azkuna Zentroa. A continuación, tendrá lugar la conversación titulada Dos atalayitas quizás, entre el escritor Mario Obrero y la escritora Miren Agur Meabe. Arratsaldeon danori eta eskerrik asko etortzeagaitxik eta eskerrik asko zelanez Azkuna Zentroari gaurko ekitaldi hau antolatzearren, konbidatzearren. Gaurko jardunari deitu diogu entzun duzuenez, bi atalaiatxo agian eta zergatik izen hori. Alde batetik bi behatzaile garelako, bi poeta, beren bizitzetako aldi oso desberdinetan, baina geure burua txikikariz edo diminutibos kalifikatu dugu, konstiente garelako gure begiradaren irizmenaz eta gure begiradaren mugez, bai? Gainera, adverbio bat ere gehitu diogu, atalaiei, atalaiottxoei, agian adverbioa. Adverbio horrek zalantza edo azpimarratzen duelako, ezta? Zalantza da edozein poetaren ezaugarri nagusietako bat, zalantza da, segurtasun falta da bilatzera bultzatzen gaituena, eta esango nuke zalantza dela aurrera egiten laguntzen diguna ere. Eta arratsaldeon, eskerrik asko denoi ere, ni euskalduna ez naiz, Getafekoa naiz, baina placer handi bat hemen guztioi, ni ere, neure buruari esatea, Ayuso Entzun, Getafe Bilbon, ere euskaldun. Yo era eso lo que ya está. A uno ciertamente le gusta más empezar citando a Miren Agur, a todas las compañeras que nos acompañan en este programa, a las maravillas. Arratsaldeon denoi, hementxe ditugu gaur Miren Agur egile ederronekin nago gaur arratsaldean, eta egia da, bi talaiatxo ditugula eta zerbait defensibo gisa ulertu ditzakegu. Ez dira mundu ulertzeko oso modu desberdinak, batek botereak egiten duen proposamena bestea, poesiak egiten duena da, talaia bat prest dago ezagutzen ez duena biolentatzeko, zauritzeko, bere ezjakintasunagatik ulertu ezin duen hori, entzutetik, hizkuntzatik ulertu ezin duen hori, eta beste aldetik dago olerki gintza. Ezaguna ez duen horren aurrean, harritzen denura, hurbiltzen denura, eta hor bira hori gertatzen da, harreman violentua edo harreman harritua bi gauzen artean, ez da? Eta hori da gure helburua, hizkuntzek elkarra ukitu dezatela, diglosia zaratago, indarkeria linguistikoa zaratago bat-batean izan dezagula nola baiteko anaitasuna edo distantziare, bai, ni beti pentsatzen dut. Niretzat, platerak garbitzea, osa ezberdin bat da, baina fikare, latinezko hitzak zuei eman zizuen fereka hitza, lastana, ez da? Eta horren bestez ikusten dugu izan dugula arbaso bat komuna, partekatua, platera garbitzen aritu dena, baina estimua eta adierazteko gai izan dena hitz horren bitartez. Eta ulertu behar dugu hitzek itzalak ere ekartzen dituztela, ertz ugari daudela hitzen atzean, konexio ugari daudela, eta tiempos makikoseko olerki bat dau. Sus arrugas, habla todo y murmulla tanto. También lo que no sabe. Contactos, los labios andan su destino, el cielo y las almohadas. La raigambre meñique de los sucesos. Todo parlotea en alta y baja voz.
inconmensurables, sus lenguas, invisibles, las habitamos. Bueno, ikusezina gara, hizkuntza horien dorreak habitatzen ditugunean, gu gaur nabarmendu nahi genuke, gure dorreak ez direla mehatxuzko dorreak, ezta? Nik esango nuke, batzuetan bai, talaia edo dorre horietatik geziak bota behar zaizkiola, jaurti behar zaizkiola boterearen borreroari, askonak bota edo jaurti behar zaizkio botereari, botere hori mutilatzailea denean edo botere hori zapaltzailea, zikiratzailea denean, baina guk gaur zapizuria astindu nahi dugu, etorri zareten guztioi ongi etorria egiteko. Eta Pablok bere poeman hizkuntzak eta mingainak aipatu dituenez, nik ildo horretatik irakurriko dut beste poematxo bat, justu kontrako jarreratik, esango nuke, osorregatik gara gazte bat, ikusiko duzue, etengabe loratzen den landare igokari bat dela, Mario, enredadera bat etengabe loratzen ari dena, eta ni berriz esango nuke, nire burua konporatuko nuke sustrai batekin, ezta? Eta gainera, zuhaitz bat aukeratu berrizatekotan, esango nuke altzifre edo zipres baten sustraiarekin konparatuko nukela nire burua. Bueno, nik irakurriko dudan poema, oraintzu idatzia da, isiltasunaren laudorioa dauka izena, eta zelan momentuan hitzetik hortzera itzultzea posible esten gaztelaniaz irakurriko dut nik neuk egindako autoitzulpenean. Elogio del silencio. Te abres el abrigo para que el viento azote el paisaje de tu cuerpo. Cuentas con los dedos tus deseos. No son muchos. Ese recuento es posiblemente la mecánica que define tus edades. Tus pasos buscan en la hierba mojada la duda que es tu impulso. Caminas sobre tus islas y tus naufragios. Murmuras una frase sobre la vida y te la tragas. Envejecer es alimentar un silencio audaz. Eta sarreroren ondoren, galderan sortaren, eskerrik asko, galdera sorta honen ondoren, txandakatu egingo ditugu, sarreroren ondoren parkatu, txandakatu egingo ditugu galderak, eta nik nahiko nitizkizuke egin galdera batzuk zure azken liburuari buruz. Leí el verano pasado tu poemario, Tiempos Mágicos. Tiempos Mágicos zure olerki lana irakurri dut joan den udan, eta iraganean, orainean, etorkizunean dauden garai desberdinak aipatzen dira, eta gaur egun Tiempos Mágicos ikusten dugu dela izenburua orain, ironikoa da edo baikorra da. Noiz dira magikoak garaiak? Denetik dugu hor pixka bat, hemen posizio honetan gaude, psikoanalista ematen dut, eta nik ezakit oso ondo. Egia da, elkarrizketan jardutea oso gauza atsegina dela, gainera olerkilari batekin, eta Euskaltzaindiako akademiko batekin, are gehiago, pentsa, gero esango didazu, autonomo batekin hitz egiten ari zarela. Ni autonomo ere banaiz, gainera hori ere bazara. Tira, bai, hor, etimologia bat dago, ez dakit zerbait duen bastardotik, baina izan dezala, ala baldin bada. Baina bai, badago, belaunaldi euskaldun bat, eta da, nolabait, garaiak ulertu ditzakegu zerbait tolesten den garai bat, belaun bat balitz bezala da. Gaztelaniaz ere balio digu honek, belaunaldia sortu egiten da, gaztelaniazko generar hitza du bere barruan. Eta guk sortu egin ditzakegu dimensio temporalak, belaun horiek, zuge esaten zenuen bezala, arau guztietako genero ekilibristak, no? Eta
hain zuzen ere, ulertzea hitzak eta olerkiak abolitzen dituela dikotomiak, zein dira garai magikoak. Izan daitezke beharrak, anitzak, denboran beste zerbait ikusteko gaitasuna ematen dutenak, presentismoa edo iragan katastrofiko bat baino gehiago, nostalgiaren fruitu den iragan hori baino gehiago. Baina beste magia bat ere badago, iruzurraren magia, trukoarena, trileroen magia. Eta nik uste dut hor ulertu egin behar dugula, lotura horiek hizkuntzan gertatzen direla eta ahizpatasunetan ere bai. Eta are gehiago, eta gaur goizean aipatu da, hain zuzen ere, Elia Ramirezek eta Begoña Gomez Urzaizek komentatu dute, gaur egunen zehar. Kontuz, ahizpatasunak ez dira bakarrik gureak, ero anaitasunak. Oso ongi ahizpatuta dagoena, anaituta dagoena, beti IBEX 35 da. Hemen adibidez, bada persona bat lurronetan jaioa eta hazia, Repsolen dagoena eta Donald Trumpekin batera hizketan ibili den azken aldiotan. Horiek izugarrezko anaitasuna dute. Podría destacar muchas. Zure liburutik gauza asko nabarmenduko nituzke. Adibidez egiten dituzun zehaztasun etimologikoak ikusten dut arratsaldean ere etimologiarekin hasi zarela. Amaiera elegiakoa ere bai, horrek asko harritu ninduen, ikusteak zer nolako gaitasuna duzun besteren bertsoak zeureekin bateratzeko, elkartzeko, lotzeko. Eta hori bertaratuek ere ikusiko dute, salmentagunean nahi badute elkarrezketa bat dago zure kolaxen eta bertsoen artean. Zure liburu irakurtzean sensazioa nuen labaiteko jaiman nengoela, eunekin inguratuta, eun more eta berdez inguratuta, beste une batzuetan hala sentitzen nuen kanpoan nengoela. Zeruaren azpian, kez inguratuta eta odola ez zikindua. Zerbait oso nazkagarria usaintzen nuela. Zergatik memoria historikoak taupada egiten du azkar zure liburuan. Zenbat ertz ditu memoriak? Hori hizkuntza kontziente horretan gelditzen den zerbait da. Olerkiak ematen du hizkuntza hori, hizkuntzari arreta ematen zaionean, urrutitik behatzen duenean, zuk esaten duzu, distantzia da nire lekua, gure lekua da, denona. Eta Fran Fernández Álvarez olerki egile da, eta bizilagun ere badut, Asturiarrez esaten du, irakurtzen du. Hay tantas esquinas. Ertz asko daude memorian. Itxuraz bereiziak dauden aukera horiek bezain beste. Olerkigintzara iristen dira, aukera antagoniko horiek eta elkar lagun egiten diote. Maria Merce Marsalek esaten zigun, bazegoen bertso bat gaztelania hiztunentzat edo katalana hitz egiten ez dugunontzat bi bide erakusten ditugunak parla, por boca de Federa, izango litzateke, zauriaren ahotik hitz egitea. Beste itzulpen bat ere badago, Getafeko entzule bati egingo zaiona ezaguta, parla per boca diferida. Hau da, zaurien ahotik hitz egiten dugula, baina aho diferituak direla, horrek beste posizio batean jartzen gaitu oroimen politiko, linguistiko, sozialari dagokionez, baina hor badago beste keinu bat ere. Badago adierazpen eder eta legitimo bat, batzuetan hor ahotsa ematea da garrantzitsuena interesgarriena, baina are interesgarriagoa ahotsak entzutea. Ze ematea da zerbait transakzionarioa, nik zuri ematen dizut. Ez, zorionez badugu aukera ahotsak entzuteko. Beti iruditzen zait entzuten den memoria hori, hau da, zentroan egonez behar ez duen hori zentroan jartzen duen horrek, memoria horrek, eta esker honez, gatazka historikoaren parte izateagatik eskertua dagoen memoria horrek, benetan
hori da aho bat zauritua, aho bat diferitua. Gero hitz egingo dugu. Fedearen hitzatxoaz hitz egingo dugu, Mirena, gorzuk hitz egiten duzu horretaz, eta berriz ere, giltzatxo bat da, ez da giltza handi bat, ez da segurtasuneko alarma, baina bai, hor badago fede bat, eta iruditzen zait, horrek elkarrizketan jartzen gaituela. Ahotsen kuaderno honei buruz ari garela, burura etorri zait orantxe, inpresio bat irakurri nion egile bati, eta ez naiz bere izenaz gogoratzen, ez zait etorriko, baina behin irakurri nion idazle bati esaten zigun berak bazuela inpresioa idazten ari zela ahotsen kuaderno handi batean, erabilia zegoen kuaderno batean, baina oraindik txuriuneak zituen kuaderno batean. Hor, berak bere esaldiak erantsi zitzakeen, beste hitz batzuen artean zerbait erantsi zezakeen, edo hitz batzuk beretzat hartu, mailegatu zitzakeen, eta hala, idatzita zeuden ahotsak gehi berea nahastu egiten ziren, eta ehun bat edo tekstu bat sortzen zen, eta horrek zentzua ematen zion banakako lanari, eta poesiaren funtzio kolektiboari ere bai. Tira, hizkuntzarekin borroka, hor beste aspektu batera sartuko gara, zure olerkigintzan da hizkuntzarekin borroka. Edo behintzat erregateo bat ikusten dugu hor. Nik uste dut hor, inoiz esan ez diren esaldiak idaztea zinezkoa da, baina olerkilari ororen ametsa da, eta zuk hizkuntza bortxatzen duzu, bilatzen dituzu asoziazio harrigarriak, kontrasteak ere bai batzuetan nolabaiteko iauteri surrealista sortzen dute, eta horrekin Corina Oproaeren esaldi bat datorki burura esaten digu, poema dela distorsioaren lekua, eta hala da, zuk bihurtzen duzu hizkuntza kable bat baldin balitz bezala siluetak sortzen dituzu horrekin, eta nik ere etimo batek aterako dut. Duela gutxi jakin nuen berso, hitza zetorrela latinetik versa oratio. Hau da, recta oratioren kontrakua. Recta oratio da prosa, zein modu ona gauzak azaltzeko, ez da? Eta versa oratio, hau da, esaldi bihurtua da bersoa sortzen duena. Batzuetan, zure poesia irakurtzerakoan, sensazioa dugu, batzuetan nolabaiteko idazketa automatikoari men egin diozula, baina benetan, bilatzen ari zarena da desautomatizazioa poesia egiterakoan. Harritzea bilatzen duzu, zertarako? Osatzeko nolabaiteko unitate bat. Olerki bakoitza unitate bat da, badu bere parte bisuala, badu bere parte artistikoa, badu parte fisiko bat ere. Hau da, parte bat datorkio gramatika bihurtzetik. Eta lexikoaren erabilera erabat harrigarriak egitetik. Jarrera hori, hori ikertzen duzula ikusten dut begibistakoa da hizkuntzarekin ikertzen duzula, hori munduarekiko posizionamendu bat da. Bai, segurazko, bai, oso aipamen ederra egin duzu. Kuaderno eder bat aipatu duzu, hor baditugu margen batzuk gure gauzak idazteko, eta hortxe, sortu ginen gu, zu hor sortu zinen, zure hizkuntzarekin, zure idazketarekin, ni ere bai, nire idazketa eta nire hizkuntzarekin, lehen glosa batzuk ere badaude. Lehenengo, bai, gure lekua glosaren lekua da, espazio hori da gure lekua, eta beste behin ere, honek laguntzen digu logika fiktizioa faltsuena bihurtzen. Hau da, ustez zentzuzkoa den modu horretan agertzen zaigun hizkuntza hau biratzu eta bertzen dugu. Nire amona, komunikatu bat, Carmen Amonak irakurri zidan oso motel, aste batzuen ondoren irakurtzen aritu nintzen gerra ondoko emakume askok bezala, Amonak gaitasun mugatua ditu irakurtzeko, eta esan zidan zure olerkiak ez dira ulertzen, ez dut ezer ulertzen, nik asko maite zaitut, baina hau, anabasa da, ez du zentzurik. Baina badago gauza poli bat esan duzuna, Mario, asko gustatu zait, eta Amonak esaten zidan
Gehien gustatu zaidana da, esaten duzunean, berde, que te quiero berde. Hori oso polita gelditu zaizu. Eta bai, arrazoia zuen, hori da, nire olerkietako gauzari politena bai. Hor bai, badago jabetza pribatuaren propietate bat, eta beste gauza batzuk amankomunatuak dira, eta hori dena olerki gintzen desegin egiten da. Eta badago nolabaiteko torsioa, bihurketa dago. Baina badago nahi bat ikusteko noraino iritsi. Bularra horizontez betea du, esaten zigun Kontxa Mendezek. Golkoan, hori esaten ziguna, horizonteak sartzen ditugula, hor gordetzen ditugula. Beraz, bidean jarri behar dugu, lertu behar dugu, poesia ez dela espazio pribatibo bat. Eta hor, mugak eta banaketa geopolitikoak oso presente daudela albistegietan, oso presente daude Zeutan, Melillan, Kanaria, Ruartetan, eta Mediterraneoan, egiten diren genozidioetan, hori hor dago. Eta giltzatxo horretatik ulertu ditzakegu hitz guztiak, poesia guztiak, Mirenagur bada zerbait, eta berriz esaten dizute, psikoanalisian gaudela ematen du jarrera honetan, baina hasi baino ez du egin eta. Badago gauza bat asko emozionatzen nauena, eta askotan entzun izan dizut. Eta da, klitoris hitza nola sartu zen poema batean, bai. Bai, txalo bat. Pues fíjate, ¿Qué memoria creo que tienes? siguiendo un poco ese... Adibide horri jarraiki, baina pixka bat eskatologikoago jarriko naiz, almorrana bat aipatzen da. Hori da gustatzen zaidan zerbait, bizitzan badaude eta leku guztietan daude, eta gure gorputzetan ere, bai, beraz, bai, noski, almorrana egon daiteke hor. Ez da behar pasaporte bat, hitz bat poema batean sartzeko, ez da odol analisi bat egin behar. Poesia espazio bat da, eta hor ate bat irekita egon behar da inozentzentzat, eta balio ez dutenentzat, inutilentzat, itxita dagoen ate bat. Desde luego, si le dieran un libro tuyo, Zure liburu bat emango baliot espainior gaztelaniako ikasle bati erotu egingo litzateke, ze egiten dituzu asoziazio batzuk ikusgarriak, baina bai, ongi etorria zure postura horretara eskatasunezko jarrera bat da. Irakurri guzu bigarren olerki bat. Tira, Almorranaren poesia irakurriko dizuet, nola ez? También hay algo de esta conversación. No es sencillo asistir a la vida. Sin embargo, compramos tuercas, a la luz preguntamos sus nombres, desnudas, aguardamos. No es decente vivir la ausencia de cuantas cosas pudiste. La galaxia sigue siendo en tu vida y ellas también saben que andas ágil. No es cómodo tener 78 años. La almorrana de la historia medra. Tú medicas las polillas del arcón. Has viajado tanto como la pulpa que lamen los hurones. Cuando sola y acompañada grita la lámpara del comedor, dejaste de ser promesa. Ves mal el paisaje. Fuiste, en esperanza, 54 pérdidas. Las agujetas adolecidas de los 42. Cada albaricoque que brota una y otra vez, atarse los cordones de tus 30 monedas, dando a luz la última inquietud nublada. Donde un bello monstruo corteja, no es honesto tener 23 años. Has visto la menta fracturarse en adjetivos, a los 19 palpar terroso el traqueteo de los lunares. Momento en que el caño de la fuente susurra como ayer y como hoy. No es inteligente viajar a los paraísos en azul línea de autobús, comprar laurel y cuchillos a los 16 solos años. No es fácil guardar tus quejas de parturienta en el entrecejo de las monjas, tener 12 años. No es sencillo asistir a la vida desprovista
de calcetines rojos. Bueno, con todo, Orain, miren, bai. en la comida... Bazkarian, miren, izen dotore bat jarri gure buruari, Jaialdiko alperra ginela esaten genuen, liburu dendakoak, hor zeuden, editoreak, idazleak, hor goizeko 10:00, eta gu hemen gaude. Bai, gu bazkal ordurako iritsi gara. Eta etorri gara ura ekartzeko pitxer eta guzti. Egun artean berbetan geundela, lagun batzuek esan digute, zertaz hitz egingo duzue? Etorkizunari buruz, zentzu zabalean, baina zehazki, zertaz nahi duzue zuek hitz egitea? Eta eskatu diegu, ipintzeko bakoitza galdera bat, markapaginas batean, horri marka batean, eta orduan hemen, ariketa bat, improvisazio ariketa bat, ipini gutenik ez dakit ondo egiten dugun, arriskua hartuta, baina txandaka hasiko gara. Miguel datu? Bai, hasizu. Hasizu, irakurri eta biok erantzungo dugu, edo, zer ateratzen den hemen. Zuzendu, berrekeak... miren, ez da euskara, Miren, no sé si está en euskera. Esto es algo... esto es caligrafía. Bueno, menuda letra. Zuzendu. Espezifikoa. Zuzendu beharrezkoa bada, corrige si es necesario esta afirmación. Zuzendu beharrezkoa bada, afirmazio hau. Zure esaldi bata. Historiatik ez dira astoak baino pasa. Mandoak, mando zaharrak. Eta ondo. Eta esan du, hori asko eskatzea da, baina, venga, hasi. Creo que es absolutamente incorrecta. Uste dut gezurra dela, izan ere, mandoak igaro dira, eta hori da poesiak dakarrena. Beste hizkuntzak zuzentasuna bilatzen dute, gainera beti zentzu hori eskatzen dute, logika bat, zentzuz jokatzea, baina eurek huts egiten dute, Gainerako horiek zailtzen dute gauza baten ulermen erraza. Ez dakit hemen dauden Amaia eta Alberto lagunak ditut, batek bankuan lan egiten du, eta besteak bai hortxe daude. Eta besteak EH1. Eta, ez dakit zer den errazagoa. Diru laguntza batzuk ulertzea departamentukoak gehi berako 2026 urtean, edota errazagotea den hipoteka baten finantza klausula ulertzea, edota Miren Agurri ulertzea, edo, beraz, hori egia da. Zuzentasunez betetako diskurtso horrek akatsak ditu, eta gurea akatsa da, baina berariaz. Ez dakit mandoa bakarrik pasa dire, baina beste gauza batzuk ere pasako ziren segurenik. Aiba, prestatu barik egon da, Para Miren Agurri pintzen du hemen. Zuzendu beharrezkoa bada baieztapen hau. Eta nire bertsolerro bat da. Atseginen baratze bat telebistan. Bosk bera ere zurbilduko litzateke ikusita. Bueno, pues yo al contrario que tú, yo no voy a corregir nada. Zuk ez bezala ez dute zerri zuzenduko. Iruditzen zait, hain zuzen ere, telebistak eskaintzen dizkigun berriak konparatu daitezkeela El Boskoren artelan batekin. Torturak ikusten ari gara, eromena ikusten ari gara, berak triktiko horretan ere horixe agertu zuen, eta hori parekagarria da momentu honetan bizi dugun miseria eta logika gabezia horrekin. Geli daitezkela merkatuak aipatu duzu, egiturazko indarkeria zenbaterainokoa den, tratu txarrak aipatu ditzakegu, migrazioak, mugak, hainbeste gauza. Eta iruditzen zait, momentu honetan edabideak ematen digutela
gero eta zorigaiztokoagoa izango den mundu baten berri. Beraz, ez dut zuzentzen hemen esandakoa. Telebistak, horrore asko eskatzen dizkigu. Zure txanda, jarraituko dugu, bai, ongi iruditzen bazaizu, Pixka bat jarraituko dugu, jolasean. Biontzat, nire ustez. Asmatu, esaldi bat, zoria hitza erabiliz. Nik badaukat. Nik ez dakit, baino tabako kaxa bat daukat. Ez dakit, fortuna hori etorri zait burura, baina beste bide bat hartu behar dut. Bueno, beste zerbait izango da, zoria izan daiteke, zoriona eta zoritxarra. Eta potxingoa moilan du izana, eta bertan agertzen da, emakume batek egiten duen hausnarketa bat. Bera galduta dago hor aterkiak isladan egiten dituen zirkulu kontzentriko jai begira. Eta hor gogoratzen du nola behinola delfin izurde bat ikusi zuela hiltzorian ondartzan. Askotan irakurri dut eta orain ez dakit nola esan, honakoa dio. Cuando la pupila de aquel delfín moribundo se enredó en tu pupila, zure begininian endredatu zenean izurde ilurrenaren ninia, hark iragarri zituen betiko zure zoriak, predijo para siempre tu fortuna. ¿Y cuál era esa fortuna? Pues no era un paquete de tabaco, era. Eta zein zen, fortuna hori, etzen tabakoa. Gustuko duzu bela, purpurinas jantziko arrankilak. Con tu aliento inflarás las velas. Con purpurina vestirás las anclas. Efectivamente, se ve que es una... Eta ikusten da, a posteriori egindako aurreikuspena zena aurreikuspen horrekin, irudimenezko horrekin, zera esan nahi izan dut, bizitzan nork bere kabuz egin berritu gauzak. Eta egin berean, bizitzan niri egokituko zitzaidan purpurina jantzi hori jantzea. Hau da, hitza edertasunaren zerbitzura jartzea, ni lotzen nauena arintzeko, geliarazten nauena arintzeko edota ondoratzen nauena. Purpurina, las anclas. Ese es el poder consolador. Horixe da, poesiak ematen digun kontsolatzeko botere edo kontsolagarria. Pues... ¿Vamos a por más? Vamos a por más. Beste bat, bai? Ez dakitze denpora. A ver. Tira ba. Bertso lerro hau, mio no es. Geroan ere... El futuro nace en mi lengua. Gero, nire mingainan hasten da. Zurea da, esaldi hau. Nirea ez behintzat. Batzuetan astu egiten, naiz, baina horrela... gustatzen zaidan zerbait ateratzen bada, nire burari galtzen. Nire haute. Aurretik ere epatu duzunez uste dut, nire terapeutari hau asko gustatuko litzaiokeela. Etorkizuna nire mian hasten dela esan da. Izan ere gu gara hizkuntza barruan. Lehengoaiari esker, eta gure buruari hitz egiteko daukagun gaitasun horrekin behar bada beste bide batei ekin diezaiokegu. Nik hemen pentsatzen dut, hizkuntza batek izen ezberdinak izan ditzakeela, eta iruditzen zait hizkuntza batek ematen digula gabeziaren nozia. Emily Dickinsonek esaten zuen, ura egarriagatik ezagutzen dugula, eta hizkuntza bat hitz egiten dugunean, eta hegemonikoa den hizkuntza bat hitz egiten badugu, armada batekin, ofizializazio mendeekin eta batuekin, badakigu Real Akademia Espainola hartzen duela izena horrek, 18. mende horretan, horregatik hain zuzen, egoera edo estantzia monolingua horregatik, ez du esan nahi monokromatikoa, monolinguala denik, aitzitik ura egarriak ezagutarazten digu, eta horri esker, hizkuntza hori sortu daiteke. Oso ederra iruditzen zaiteke, hain zuzen ere hizkuntza batek izen asko izan ditzakena, izan daiteke euskara.
baina aurre gainagatik euskara, alduden eskuara, larrenen euskar, arbizuko harrientzat euskera, Aztazuko zikoinentzat euskera, Eibarren euskeria, eta euskaa ere bai. Hain zuzen ere, hizkuntza batek izen horiek denak erakusten dizkigunean, eta sortzen duen solasaldi hori adierazten duenean, hitz ezberdinekin, izen ezberdinekin, hor nork berak hizkuntza bakarrarekin daukan egarria, asetu egiten da, ibai horretara joz eta aberastasun hori topatuz. Bai, hortxe dago aberastasuna, murmurroiek entzutean. Te tendré que preguntar algo. Galdera egin behar dizut, orain, ni penaz geratzen ez kuriositate handia daukat hor zer jartzen duen ikusteko, baina kezkatuta nago denbora aurrera doa eta. Galdera egingo dizut. Idazle bati galdetzen diogunean, eta poesia idazlei galdetzen diogunean, oso ongi etortzen da, nor bere ibilbidean nondik datorkion, ogibide horren inguruko galderak egitea. Zein dira ogibide horren apurrak, mamia, eta diozu. Nire plazanteraino, con esa sutilidad, con el árbol, acude una y se encamina a la Eta era berean gerturatzen gara bide horretan norberak ikusten du. Ereñez bezala noa, en cada paso se siembra semilla. Creo que ahí respondes bastante. Hor, erantzuna eman diguzu, hein batean, baina nolakoa da bidea, nolakoa da ogi bidea. Guri lehen eskatu digute eta pentsatzen aritu naiz, zer esan dezaket nik etorkizunaz. Baina uste duzu planteatzen ditazunaz hitz egin behar duela nire ibilbideaz, izan ere nire etorkizuna, iraganera jota dago. Nik orain esan dezaket hausnarketa momentu batean nagoela, inflexio puntu batean, aurten hain zuzen ere, 40 urte beteko dira nire lehen publikaziotik. Horrek dena eta esan nahi du eta ezerrez. Niretzat esan nahi du etengabe buruan galdera batzuk ditudala esate baterako eta Jose Luis Kantxo imitatuz El murmullo de los otrosen adierazten duenean eta gizonetako galderak egiten dituenean izan ere berak ere 30 urte beteak ditu. Ni ez naiz iritsi oraindik, baina galderak honakoak dira. Zergatik pentsatu nuen egun baten idatzi egin behar nula? Nola hartu nuen erabakia? Zergatik idatzi ditut liburu hauek? Nola izango lirateke idatziko ez ditudan liburuak? Zer gertatuko litzateke? Idazketaren pultxo hori galduko badut. Eta idazle txotxola bat bihurtzen bana ez. Bere mediokritate hoten kontzientziarik ez duena. Hau, buruan dabilkit, nire etorkizuneko ibilbidean, izan ere, kezkatu egiten nau, bulgaritate horretan bizi den pertsona bat bihurtzeak ez du aldia sentitzen du nire gorputza mutuko dela ikusteak. Eta gorputza aipatzen dudanean korpus aipatzen du zentzu guztietan. Bai korpus idatzi hori, bai dire korpus serrano ederro. Eta gainera, itolarria sentitzen dut, pentsatzen dudanean, falta zaidan denbora hori behar bada ez dela emankorra izango. Hor, badago Duis Dupreren aipu bat, eta nire belaunaldiko poeta da, eta badiru denak hasi ginela nolabait planteatzen gisa honetako galderak, eta honakoa dio bere bertso batean. ¿Y te tuvieras que enfrentar cara a cara a tu sombra? Pues yo me encuentro un poquito en esa... Ni nau ere tentsio horretan kokatuta nago momentu honetan, eta hori esan da, iruditzen zait nire ibilbidean, nire 40 urtetako joan etorrietan, egon direla aspektu batzuk evoluzionatu egin dutenak eta beste batzuk konstanteak izan direnak. Zerk egin du aurrera? Estiloak.
Ni abiatu nintzen estilistika, nik klaustroaren estilistika ditzen diodan horretatik, hau da, erabiltzen dituen, erregistro estilistiko batzuk, hor faunarekin, florarekin, hor kapitel batean sartuko genuen oro kontuan hartuz. Eta gero, horko loradura horrek nik esan behar nuen mezua zizirkatzen nuen. Gero, estilo garbiago batera pasan nintzen. Izan ere niri gustatzen zaizkit horrelako etiketa ponpoxo elegante horiek. Eta klaustroko estilistika eta poetika horretatik pasan nintzen geranioaren mini poetika horretara. Gauza sinpleagoak, etxe guztietan egon daitekeena, egunerokotasunarekin lotuta dago, hor gutxi eman eta beti hor bizirik dagoena, lorak emotitunak, bai, eskarronekoa. Eta gero, denboran izan dut, divertimentu eklektiko baterako hasi nahi izan diketen medikateratzen, barrokismo puntu balortzen eta hibridaziora eramaten. Hor, badakigu nire testuen karakteristika bat. Hor, frikzio bat ematen da genero ezberdinen artean, ikusten dugu zer soinu nahasten diren elementu ezberdinak nahasterakoan, antzerki eta poesia esaterako, eta hor, Virginia Woolfek esan zuen moduan, bizi duguna bakarra gogoratzen dugu. Eta beraz, hor, memorian geratzen zaizkigu momentu batzuk, gure gorputzaren memorian, idatzitakoaren memorian, gure lagun arteko memorian, lekuen memorian eta paisaietan horri deitzen diot nik fragmentazioa. Eta era berean, gaiei dagokienez, uste dut konstante batzuk izan ditudala. Estiloan, evoluzio bat izan dut, baina gaiak, ordea, luzatu egin dira denboran. Gainera, ez dira izaten gai nireak, esklusiboki, baizik eta emakume belaunaldi guzti bati dagozkionak. Baita latitu ezberdintako emakumeei ere. Eta gai horiek dira, bata identitatearen bilaketan, izan ere, guretzat, idaztea autoafirmazio ekintza bat izan da momentu batean non ekosistema kultural hori gobernatuta zegoen gizonezkoen gandik. Ni idazten hasi nintzenean, bazirudean gizon arratzilea bakarrik zeudela lehen lerroan, eta bigarren lerroan gizon poetak zeuden, ulerkik ez zuzenak, eta hor leku egitea zaila zen. Bigarren gaia izan da kontzientzia. Gorputzaren kontzientzia. Emakume sujetu baten gorputzaren kontzientzia. Eta, ponpoxoa dirudi, baina ez dago zabera esatea, emakume sujetu baten gorputzaren gorputza edota eutxita edo sujeta dagoen emakume baten gorputzaren kontzientzia. Hor dago, nire belaunaldiko idazleen ekarpena. Gorputza jarri diogu idazketari, eta gaur egun horri esker, hainbat gorputz dauzkagu, esneak ematen dituztenak, menopausian daudenak, odoltzen direnak, gaixo daudenak, eta bar luze bat. Nik esango nuke, gorputzen esplorazio horretan fase ezberdinak izan ditudala, izan dut fase bat desinstrumentalizaziokoa, gizarteak markatzen dituen estereotipoien kontrakoa, esaten dudanean eragi berri batekin egiten dut amets, baina badaukat beste alderdi metamorfikoago bat, erditzeri dagokionez, baina ez erditu paritorio horretan. Gu gorputza mugitzen dugunean, esate baterako gure egalak eda daitezen. Hor badaukagu metamorfosi psikologiko, emozional, mental bat, eta badako beste fase bat ere non gure gorputza ikusten dugun ez gurean, baizik eta paisaia horretan. Gorputza esaten dudanean, sarri, goaz, sentsorialki erotikoa denera, baina gorputza dira eraberean hortzak, biloak, izerdiak eta dardarak, hain sensuala ez den guzti hori.
Eta zerrenda luze eginez, identitatearen bilak eta emakume sujetu baten gorputzaren kontzientzia, eguneroko elementuen txertaketa, sukaldea, garagardoa, poesian txertatzea, gure begiradatik hori guztia egitea, eta femeninoa den hiztegi bat erabili. Zen, aipatu duzu klitoria, vagina edo delakoa. Izan ere, hitz horiek duela 35 urte erabiltzea transgresio bat egitea zen, askatasun kota handitzea zen, eta horrek eramaten gaitu etorkizuneko hizkuntzen murmur horretara. Badaude beste konstante batzuk ere, nik murmullu edo xurmurruaren etika deitzen dio dana. Hor, arreta jartzen zaio ahotsik ez duenari, eta gure kontzientziara ekartzen ditugu, kezka eta hausnarketa. Hor ikusten dugu zein erantzukizun daukagun guk gure inguruko munduan dagoen indarkeria horretan, gerretan esate baterako. Eta gure ibilbidea eta etorkizun hori, ibilbide horiek aipatzen ditugun horretan, beste batzu ezizketan ere emaitu duzu, nola ez ba? Castillo Soresek honakoa dio. Dituztenean direla gureago. Y efectivamente... Eta alaxe da nork, bihurtu ditu zure hitzak handiago, nork egin du. Izan ere zure obra guztian hori agertzen da. Badaude eztabaidak beste gai batzuekin, beste estilismo batzuekin, kritizismo horrekin, baina bestetasuna ere hor dago, eta gainera izena-bizenak dauzka, batzuetan anonimoa da, edo ez, zein dira, poetak dira, bai, bizilagun horiek, nire poesian, eta narratiban ere, bai. Nik badaukat joera bat, zu batekin komunikatzearekin, beti dago hor zu bat. Zu hori polivalentea da, izan daiteke lagun bat, nire semea, izan liteke iraganeko pertsona bat, zendutako norbait, zua hor dago eta ahots hori etorri egiten zaigu, baina era berean ahots hori gure belarri bihurtzen da. Izan ere, beren ahotsak uzten dizkiguten pertsona horiek automatikoki guk euren belarriak ere jaso egiten ditugu. Haiei ere hitz egiteko, izan ere, zerbaitetara inspiratu gaitezke eta itzule egin nahi dugu. Nortzuk dira horiek? Ni naiz horietako bat, ni neu. Sarritan, neure buruari erantzuten dio darako, nire kezkei, nire beldurrei aurreko testuetako batzuei, eta erantzun hori errepikapenen bidez egiten dut, esaterako, eta nire liburu arteko testu artekotasuna hor dago. Liburu batek bestea izan dezan sostengu. Ez da din utxetik hasi hor dago balioanitzeko zu hori, ni neu, familiako albuna ere bai. Gure familiako albuma osatzen dute, gure familiako ahots horiek, besteak ere hor daude, zuk ere aipatu dituzu horiek, nik esaldi batutan jartzen ditut. La misma gavilla, ¿no? ¿Y quiénes son estas otras? Pues para mí... Nortzuk dira beste horiek, emakume fosforo horiek, argitzen gaituztenak, baina atzak erratzen dizkigutenak era berean. Aurrendari izan diren emakumeak giza eskubideetan, ekintzaile izan diren emakumeak askatasunaren defentsan, edota sormene eta adierazpen forma berrien bilaketan. Nire liburuetan celebrity katalogo oso bat aurkituko duzu. Batzuk errealak besteak fiktizioak, baina eredua ematen didate eta nik berriro ere bilatu egiten ditut, elkarrizketa intimo batean haiengandik jaso dudana itzultzeko. Eta gero badaude beste ahots metartistiko batzuk ere, eta zinearen bidez, edo musikaren bidez, elikatzen gaituzte. Edota beste eremu artistiko batzuetatik soinu eta zarata handia hor. Historiaz atzunadin, ideiaren, logalduaz, fedearen, giltzatzoaz. Jakibol beste hermoso. Uste dut,
zalantzarik gabe, nekearen kontra. Eta zilegi den nekea, da. Izan ere, etengabe bizitzaren eta presentismo edo orain arteko honetan etengabe borrokan gabiltzanean nekea normala da. Eta lagungarri da, eusten gaituzten hitz horiek bilatzea, gure inguru hori azpimarratzea eta zuk aipatzen duzun bizilagun horiek ematen diguten indar hori jasotzea. Ez dakit Miren Agurre, espero dut baietze, baina eta behar bada oso modu baldarra da hau zure poesia irakur dezazun gonbidatzera desiratzen ari naiz. Ez dakit bestela nola behartu zaitzake edan. Aurrera Mire mesedez bai, irakurriko dizuedan poema hau bitxixamarra da. Murmurkari da Arrakaladu izena. Eta sorkuntza prozesu ez hitz egiten du. Eta orain arte aipatutakoa jasoz, eta badakigu prozesuak individualak eta kolektiboak izan daitezkeela, izan daitezke jasotzekoak eta berritzekoak. Eta sormen prozesu horretan, aipatzen duen arrakala, hori hain zuzen aukerak esploratzeari egiten digun deia da. Algo pasa por la grieta, el aire, el tiempo, un pájaro, un insecto, las almas. Hay una llamada en la rendija, boca entreabierta, una voz en la hendidura que completa el resto. Escribir significa nombrar, estructurar, repartir, o bien destruir, transformar en todo caso. Para que el espacio vibre, para que la oquedad cuente la fricción muda entre lo que encaja y lo que no encaja, para que el surco acote el recuerdo de cierta cicatriz. Extendamos el cuenco de vino, aunque vuelva vacío y el jazmín se marchite. Tengamos fe en el proceso, sintamos apego por el desarrollo, desentrañemos la poética de repetir, de insertar variaciones, de decidir, de errar, de mirar en varias direcciones. Mirar significa tocar con los ojos y dejarse contemplar con los poros abiertos y penetrar por la abertura y danzar con la abeja que trae la primavera y morder la manzana a plena luz. Para apresar eso que se escapa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno. Eta orain, Miren Agur, poema bat euskaraz? Poema bat euskaraz, irakurriko dut amaieran. Bai, bai, eske ni bez jolasteko gogoa daukat oraindik, Mario. Bai, jolasteko gogoa, hainbeste porvenir, eta hainbeste etorkizun, eta hainbeste bilakaera, eta hainbeste memoria, eta hainbeste hori, esan dut, eta zergatik ez dugu egiten kiromantzia joko bat. Kiromantzia joko bat, kiromantzia da, bueno, pues nolabait, norbaiten nortasuna zirriborratzeko artea, baina baita ere, pertsona horren patuak izan ditzakeen joerak, ezta? Orduan, nik ez dakit eskurik irakurtzen. Tu sabes leer las manos y las líneas? Zuk badakizu esko irakurtzen? Demagun baietz. Nik esko irakurriko dizut, zer topatzen dudan. Ba, nekien, hau gertatuko zela eta eskoa garbitut etorri naiz. Ez pentsa, Zein hartu eratuko dut? Hemen denetarik dago, Denetarik dago. Akesta, pues derrigor gauza asko egon behar dut hemen. Veo hasta un kallo. Ikusten dut baita kallo bat ere badaukazula langilea zara, eta bai hor dauka, ikusten da, poesiak eman dio. Baina hemen zer agertzen da? Gereziak. Gereziak, ea zure eta zer ikusten den. Nireak baino beto daude. Bai, nik gogortasunik ez daukat. Behar bada izan behar nuke, baina hemen ez dira talaiak, baina ispiluak daude. Lorategi bat. Hay un camión rojo.
Eta kamioi gorri bat ere badago. Bai, kamioi gorri bat. Ez dakit zertaz hitz egin. Ispiluaz, lorategiaz, edo kamioi gorriaz. Kamioiaren aipatuko dut, barre egin dezagun. Badakizuri gorritza gustatzen zaiguzula. Lehen poeman ere aipatzen da. Lagun bat deitu zidan, esanez, Mirenagur zurekin egin dut amets. Eta zer egin duz amets galdetu nion. Banen noan ni Arenaleko zubitik, areatzatik, eta zu pasazara kamioi gorri bat gidatzen. Horaxe egin didazu, nik hori zu dinoz egiten, eta esan didazu, ake mola. Baina nik ez dut horrela hitz egite, nik ez dut despideiek erabiltzen. Bai, baina liburu bat idaztera zoaz. Idazten ari zara. Ez, nahiko lehor nago inspirazioa dagokionez. Bueno, nik pentsatu nahi dut, kamioi gorria inspirazioa dela. Etorriko dela, eta etortzen denean hor sentituko dudala benetan ahalduntzen haman zerbait idatzen nahi nezela. Baina momentu honetan nahi nuke, hemen balego, kamioi gorririk, baina ez. Eta zuk, zer duzu gorritik? Pero rojas son también las cerezas. Pensaba Carmen Martin Gaite nuen buruan, batzuetan aipatzen ditu gauza serioak ere, gerezien teoria aipatzen zuen, bera pentsatzen zuen, gu gereziak bezala azten garela, gereziak bere neurria du, txikia da, ez dira sandiak, ez dira meloiak, eta barruan ezur bat dugula esaten dugu. Kataluniara eramatengo bagenu, adibidez, han krispetak dira krispetak, eta ganibetari deitzen zaiek, ganibet. Han ikusten dugu, han haziari labor deitzen zaiola, lana, labor, lana deitzen zaio. Eta Arrotxek gaztelaniaz eta euskaraz argitaratu du, konsoniren bitartez, eta Sarriona Indiak ere oparitu zugun gerezi hori. Gereziaren ideian badago zerbait oroimenarekin lotuta dagoena. Gerezi ondoaren gainean bada liburu bat Espainiako fosoa komunei buruz hitz egiten duena, bata, Katalunian dago, 2008an gorpuzkiak atera zituzten eta han, baserritar bati galdetu zioten han egin zezaketen. Eta baietz esan zuen. Baina, galdetzen diote zergatik, hemen, zerbaitegatik, eta esaten du ezetz. Los sireres allá, y han crecido los sireres allá, por eso del amor no hay sireres. Y efectivamente sobre la muerte. Eta hala da, heriotzari buruz ez dago gerezirik. Memoriari buruz hitz egiten dugunean, aipatu behar dugu zer dagoen, 114.000 biktima horien azpian fosa komuni buruz hitz egin beharra dugu. Azteko, elikatzeko eta sustraiak botatzeko, horretarako behar dugu inposizioa ez den zerbait, isiltasuna ez den zerbait, indarkeria ez den zerbait, historia bihurtutako indarkeria ez den zerbait. Poema horretan gauza askori buruz hitz egiten da, dolora, minari buruz, hizkuntza askotan egiten da, minaren aipamena, baina badago aldarri eder bat. Som aquí, als nous cossos antics de paraula i blat, estamos aquí con una llave desenterrada y la roja libélula de los estuarios. Estamos aquí, con la mano en llena cardos, estamos aquí, arrigadas d'un canto, casa palpadelas, balbucimos. Zoragarri, eskerrik asko. Bueno, tú como me has dicho que has visto... Esan didazu ispilu bat ikusi duzula nire eskuan, eta bai, zuzen zeunden. Nik, nire olerki gintzan, ezakit, 200.000 autoerretratu inguru egingo nituen honezkero. Eta hori ez da egozentrikoa naizelako, beti gustatzen zait hori argi uztea. Zergatik idazten ditugu autoerretratuak, zergatik erabiltzen dugu espeilu hori. Autoerretratu egitean egiten duguna da autoezagutza, autoanalisia, eta gainera ariketa bat da denborarekin
zeure irudia eguneratzeko modu bat da zeure burua nola ikusten duzun, nola ikusi nahi duzun esfera pribatuan eta esfera publikoan kasu batzuetan. Ni, izan naiz, gerezien emakumez naiz izan, oraindik baina gustatzen zait, baina kristalezko emakumea, kapeladuna, katuena, kuadernoaren emakumea izan naiz, eta orain konformatzen naiz norbait izatearekin, norbait. Eta esan didazu, euskaraz poema bat irakurtzeko, eta hoxe irakurreko dizu edula gutxi, gabonetan idatzi dut eta norbait du izena. Autorretratu bat da, eta da enumeratiboa. Tiene final, quiero decir, aunque Bukaera duela, esan nahi dut. Luzea da, baina gero bukatzen da, norbait. Egunero, bizkarreko minez jeikitzen den norbait. Errealitateak arantza bazartzen dionean, bidozidorretara abiatzen den norbait. Kamioi gorri baten bila dabilen norbait. Kamioi gorri hori inspirazioa delakoan. Goroldioa, iratzeak eta darnegartiak maite dituen norbait. Bizkotxoa eta albondigak semearentzat sekula egin ez dituen norbait. Gobernuzkanpoko erakundetan kuota finkoak ordaintzen dituen norbait. Bankuan dirua sobera duen norbait. Berokiaren poltsikoa miatu eta errua topatzen duen norbait. Gizonezkoen ahotik maite zaitut gutxi entzun duen norbait. Saloi dantzarik ez dakien norbait. Benetan dena baino jakintzuagoa dirudien norbait. Promesa bat betetzearren urtebete bermutik probatzeke egon daitekeen norbait. Denporaren ondar guztian atzamarra sartzen ari den norbait. Bakardadean hiltzen dela imaginatu eta inporta etzaion norbait. Bere arima ispiluan astarrikatzen duen norbait. Beste askoren antzeko norbait, inor ez bezalako norbait, eskeleto ilegorria izan nahi duen norbait, hemen dagoen norbait, alde egingo duen norbait, atzera begira dagoen norbait. Eskerrik asko dan hori. Eskerrik asko, y a lo mejor muy rápido. Eta orain, askar, badago zerbait gustatu zaidana, hau da, ahotsa uzten dizueten hoiek, ezta? Gogoan dut, hori uzte hori, Asturiasen izango da, zerbait han esaten den bezala, ezta? Eta lehen Jule Goikoetxea entzun dut esaten utopia ez dela bihurtuko behar bada, utopia politiko, baina bai plazer. Horrek ematen digu plazerra, eta bada plazer bat oso garrantzitsua, barrea. Y le tengo que encontrar. Eta humorea. Mentxe dugu. El alcalde democrático de Tolosa desde la Segunda República, Iñaki Linares Oroso, relató una historia particular que refleja la libertad del ingenio. José Araquistain, industrial panadero irunés, abrió una cafetería cercana al mercado de abastos llamada Jai, en euskera fiesta. Las autoridades franquistas quisieron censurar el nombre al estar escrito en euskera, a lo que el panadero contestó: ¿cómo fiesta? Son mis iniciales, José Araquistain, Irún. Gracias a la fiesta de la inteligencia y la perseverancia se alcanza la libertad. Gracias, rodillas flexionadas, belaunaldiac, pies dispuestos y celebración. El territorio más onírico serán siempre las palabras y su admirable empeño por construir los mimbres de la vida. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko denoi. Denporak ihes egin digu, el tiempo
ha volado, pero deberíamos... Baina, galdetu beharko genuke, ea norbaitek zerbait aipatu nahi duen, edo txalo ederro hiriekin utziko dugu? Gu ere, egan gelditu gara. Denbora joan zaigun bezala, gu ere alaxe, airean gelditu gara. Eskerrik asko, hementxe utziko dugu.